Eta goize martxa. Enai aldegi lan pizkoa. Launduko, zu, behin etorri ezkeo? Bai. Juan Jose, zein behar da? Arbi atea. Arbi atea? Bai. Bueno, zuk esango jazu. Hoi nola, italiakin o eskukineo? Eskukin ate berdik. Eskukin? Da labana ingarbitu, ozen. Bai, eman honen gau. Behin ate alde garbi. Ba, ez, arbila ez, segula ate ez. Ba, aldak izter den. Arbila bai, eza Googleen da, interneten da ikusi izan duet. Guelen da internet eta olako. Ba! Oine, zetorri zatezuk oso kaleko meak. Zeakin, mendiko botakin. Mendiko botakin. Paisaje harrak azo hemen, Juan Jose, kristona, Oso paisaje Bo. nazia hauen. Hemen? Oso paisaje politia. Ba, etxe onduan hau izatia. Bai. Prezioik ez dara? Da biziko litzek hemen. Hemen, bueno. Bueno ez, bai o ez. Duda jarri, ez Bueno Bai, ez, bai o ez. Bizi bai. Bai, tokia harra da. Bizi bai. Bai, eta jendia ere jatorra. Orduan, baietz, erantzuna bai. Bai? Bai. La neska gaztetekin. Bueno, Juan Jose, zuk esango jesu. Tula. Hau da, labanekin, bai. Zio hemen. Bai, sesto utzita. Hartu hola. Atola, azpetik. Hartu hola vuelta. Eta, Tea, tira, tira. Epa. Bueno, oin garbitu, garbitu, bai. Oin garbitu. Garbitu txuku. Bai. Hau ez tekengo. Zui, ju. Txikitu. Txikitu. Bai. Ta, hau. Bino kaskira, hor lurreara. Eskuren man bagabe. Bai. Hau behieko soi jateie, baina ardik ez. Hau bilantzako da orduan. Ez. Ardintzako. Ardintzako? Bai. Bale. Etxako kozinako le badio. Arbilak? Ez. Gallego jaten die. Bai. Koño. Bai, hemen behintzako. Gaintzen ze gallego. Juan Jose, beti nekazaria izan dagoa? Nekazari beti. Beste lanik izan aldezu sekula. Alkate, ondo nau gerrin. Ez da gila izango. Alkate? Bai. Zenba denbora? Nola denbora? 8 por 4, 32. Bai. 8 por 4, bai. Bai. Oito mabi, bai, oida, 32, Ez que bai. nik multiplikarik esenen erderaz. Vale. Oita ma urte. Oita mabi urte, Bai. Fidel Castro baino denbora gehiago. Etxega Fidel Castro zenbat entzun. Bastante ez da, hemen, gaintzako alkate. Bai. Baina, eta ze mouz, esperientzia. Esperientzie, bueno, politie. Politia? Bai. Bueno. Andreak asko landu zean, Andrea landu zaizun. Asko. Nola izan Andreak? Martina. Martina. Bai. Zelan ikesinu Martinak? Papeleoa. Papeleo. Pika sekretaria lana edo... Bai, herriko sekretaria. Hor, bai, osea. Oso alkate honi izango zinean, Juan Jose. Igolez. Zeba. Auzolan asko hartzenean. Problema utzi zegoen. Zu jendia auzolana jartzen zen egion? Bai, bino neon ere joten nion, Bai, baino, jaro, jendia izango zuen. Hostia, kabro joe. Gaur jarri gautulena. Lehen beste alkati ez autu goingoan, Mikel. Ez auto alde? Karo, ez autu, Arrik ez aldako boste demoneoteko goi. Karo. Ta, hemen telefono ez da nola komunikatzen zate? Alkatiak telefonoa mantentzun, eo... Ez, bakar emateek bilatu behar baninun, etortzen zen etxea. Honea. Bai, zu etxea. Ota bestela, telefono fijora. Mobil eta mugikorra eta ez? Ez. Nazka ematen ze. Ez, Martinen telefono buru irakizu? Ez. Neonen arez. Zu... Justoan, etxekoa. Etxeko, justo. Etxekoa. Bueno, ez tokizu, puntxinez emergentzi bateako, biozin gauzetako ere, etxekoa jakitik ondo. Martinak inoi, zenbat urte eskonduta? Hostia! 86. 86 ustea. 86, badia, guztiak, Bihar urte mua. Bihar urte muga? Bai. Eta erregaloiko ez. Ez. Bueno, guantxe batute hementxe eza, afaritxon bateo prepatua? Ez zio, ze apari prepatu ez zio. Ez dakita, kolonia bateo. Ez, kolonia etzia preparateko, porque bota etxen digitak eusai etxeko, ne? Bueno, beste detalle txinin bateo. Detalle txiki eta osteak juteko, Bai. betalia etxaket. Behin gertatu zatek gauzpet. Toloso kalean pasean, eskaparetan ekosinean, emakumeen erropa barrongoa, politie. Bai. Sartu nion eostea. Zan nioan da, ze tallado. Puterik ez neoke. Emakume esan nion. Bueno, zoe posturetxekoa da. Bueno, talla hoxe emago izatetan, ba. Ondo ekarri nien.
Ah, bueno. Eta behare gustatu entzetzaio. Bueno, hori bizta ona. Bai, Jose. bai. Asmatu zen duen. Asmatu, ne? Eta erregalo gaina delikatu dela, ez da laula errez asmatzeko, Oso delikatu, eh? Bai, horregatik. Bueno, ondo. Baino... Gaiztire, bai, Gaiztire, bai. Gaiztia, gauza honak, batizu, batean. La bizten da ibiltzekoa, ez da esaten, izkutun ibiltzeko moste patzeare. Neko tristeare. Tristea, bai. Gainetik arropa jartzeko, Gainetik arropa jartzeko. Total, ez ikusita. Ez ikusita, ez Bai, diru asko. Bai. Astotan baino, 80 euros hau. Bastante. Martina nun ezautu zen duen? Martina, beti da nik hemen. Hemen, ingurun. Hemen di 5 metro, zeu Ah, bale, behar bizileun ordun. Bai, bueno, bale. Eta, nun, festan batien, o berbenan batien, o diskotekan? Mailo asetan, motel. Mailo asetan. Mailo asetan alkar pizkia zeatu ginoan. Mailo asetan. Mailo diskoteka mitikua, Bai, ara jende asko jotu urdun. Pues, hola, zea bat hasi ben. Noko mexikano zea da, txiki nola parean pasatzen, eldo nioan da, ala xiapa. Dantzek idu, eta? Baldarra nauk, Bano, baldarra entzakit ikusi, Baldarra nauk dantzan, Bueno, baina, hortxe, pixkat begila bota, eta... Bai, eta, bueno, pues... Ondo, hortxe hasi ginen izketan da. Hortxe hasi ginen izketan da. Ondo. Segi. Zenbat urtzen, obillo? Asko, zortzio, behatzio. Lasaitasunakin, ez da? Lasai. Bai, lasai hartu behar zegoen. Horretik, eskontzeko zeinik eskatu zion zeini? Beak eskatu zeian. Beak eskatu zeian. Ni... Aste nino atraitzen, ni lotxati nau. Bai. Eta nino atraitzen, geozek kontestazio jaso behar nun, ematen zeian bildurreta. Prekopazioa. Baina Martinekin ondo, beak Bai, beak. Iniziatiba beak hartu zuen, da beak esantzizun. Atzea aurrea. Eta esan zuen behingo, venga. Bai. Espazio nahi, pues bete a tomar por culo. Jose, hemen kamaradola aprobetxatuta Martina izio bieldu nahi? Martinai? Bai, eta leka. Ze bieldu. Jalino zeo, Nahi diotela. Nahi diotela. Zesan. Asarretzen gatxo, baina nahi diotela. Oi, bai, dana esan da. Dana esan da, alba. Jose, dana esan da. Bai. Nahiko esan da zu. Kosaldo nahi aldek. Kosaldo nahi aldek. Bueno, gozaluko du, lan pixatin dugu, earki hemen txeko konversazion guztoa eta hemen arbik eman gotionik, bai. Arbik eman gotionik. Ba, ne kontu. Kutsillo ere horrentzi eta listo. Bai. Aiga. Oazen, Jose.